abian diran neguko 24. Olimpiar jokoak. Ilaren 20 bitarte, munduko kirolaririk onenak lehiatuko dira Pekinen. Tartean lau euskal herritar, Lucas Egibar snowboardlaria eta Imanol Rojo aduretzezarreta eta Manez Alzamendi eskiatzaileak. Hauek dira, Asian jarraian ospatuko diren 3. Olimpiar jokoak. Eta Pekin da, udako eta neguko jokoak antolatu dituen lehen hiria. 3000 kirolarik baino gehiagok parte hartuko dute 15 disiplina olimpikotan. 7 lehiaketa berri izango dira, tartean, monobobi ikusgarria. Udan gertatu zen bezala COVID-19ak guztiz baldintzatuko ditu jokoak. Pandemiak eraginda, arriskoan egon dira azken ordura arte, baina Txinako gobernuak egindako indarraren ondorioz jokatu egingo dira azkenean. Horretarako, segurtasun eta osasun neurri oso zorrotzak ezarri dituzte. Besteak beste, soilik antolakuntzak gonbidatutakoak sartu ahalko dira lehiak ikustera. Baina pandemia ez da izango joko hauetako gai kataskatsu bakarra. Amerikako Estatu Batuek, Erresuma Batuak, Australiak, Zelanda Berriak, Japoniak eta Kanadak boikot diplomatikoa egitea erabaki dute. Txinako gobernuak egindako gizateriaren aurkako krimenak salatzeko. Ez dute ordezkaririk bidali, baina atletei ez diete debekatu parte hartzea. Elurra, izotza, munduko kirolaririk onenak 16 egun izango ditugu ikuskizunaz gozatzeko.